Bueno, aurrera jarraitu behar dugu, eta dakizuen bezala, koktela behin martxan jarrita, makina ezin da gelditu, beraz. Proposamena da, Antxon Telleria laguntzea, malbadiri, koktela egiten. Zer ditzen? Esan dira, zainduko zaitugu primeran, jarriko nozu pixka lanean, orduan. Ni pentsatzen beak probatzea lehenengo, hola intoxikatu behar bada. Ez. Hori egin dezakegu, gero probatzeko garaian, bai, malbadik proba ezara lehen da bizi. Nei, ideia bezala Lorea oso ondo iruditzen zait. Bai, Lorea hemen gelditu lasai ala etzea zituko. Nik eskau vigilatu beharra daukat gertutik. Oso bezala. Ondo, bueno. Arrituta, egia zan, Anderren bokazio berri honekin. Bai, bueno. Izkutun eman bai den nik urte askotan, jon hau ez ditola giri neuki. Albizurgo koktelgile onena. Onena, dudik gabe. Seguruenik baita bakarra ere. Ondo. Bakarra ez onena. Bueno, konta iguzu, zein behar dezue? Bueno, nik lanak beti bezala aurreatu ditut, ez da, hainbeste beldurtze gaiun masustakin launa edo bost nahi dan bezala, galesti daude. Vale, launa orduan. Launa. Eta honen izena ez dut asmatu, birringaiu, xeagaiu, zampagaiu, bueno, txiki, nahi zuen bezala, nahi baldin mazua etxeko zenizerokin, baino, txikitu, txukun, baino, baso ontean ipurdin, txikitu, mugurdi, masustatan adalakoiek, eta... Birringailua, mugurdia eta birringailua, ari gara iztegia ere bizkat osatzen, ondo? Zer da, omi luze oain, Bai, 10 puntu, malbadi? Nola nungo eskua dek, zea ikezaio... Biluzeko. Nongo, ez dela. Biluzeko eskuai, dei txiki bat ingo zeu, ez, gaur koktelera geldi utziko deu, zekao. Osagaia, bai. Hori da, eta ikusgarriena hori zaten da. Bai. Bueno, balasa, esartuko jozio zemen Antxonek, bai. Kapritxo balimaka. Osagai nagusie, zea dan, hau ez ezazitako... Soda edo dena dela. Soda. Hoi ezin diu bota. Orduan, hau botako jo hemen hola. Ondo. Eta misterioa berezikit Antxon hau hiri utzikoit. Bai. Granadina isurketan. Granadina isurketa. Granadina isurketa. Proportzioak, Garrantzitsua gomentire. Jon Plazaolan sindromea, kontuatu zerte? Astindu. Jon Plazaolan sindromea gauze pasazitzaiola, exactamente gauze bea. Dositan faiatu zuela. Dana dala... Sikiera itxura da, malai. Hoi da. Ige eman eurre horre. Pero ez du ezertarako balio, baina. Ingo deuna da, lau prestatzeko hainen nola ez. Hiru prestatzeko jau. Eta guain, garrantzitsuna dek, Granadina... Isurketa. Hau, alias metodoa. Tenia sinitxoan hasiran... Plazaola sindromea, alias metodoa, koktelegintza ematen ari da, Bai, iztegi basor dezakeu. Plazaola sindromea da... Bai, proportzioa ez errespetatzea. Eta alias metodoa dek basotipota partez neurgaiuti botatzea. Beti neurtuta. Aliasen metodoa. Eta hemen imerdegenak. Hau sobran dau. Bertatik eror dadin. Bertatik. Bertara, oso ondo. Vale. A ver, kontuz? Importanteak, barra botatzearen importanteak, Lanean ari garen seinale. Ez diot esan, David ze ondo asmatu. Kontuz izurketa, ondo. Zantzek koktelera dala ikusgarria, baina ere, bai, Osagaia. Ete ben zugadaritza saiorik etzen falta, koktelgintza saioak ere bai laizter, kontuz, Oso ondo. Arginen otarrak, ojo. Vale, ikain. Ados. Gutxu gora bera ez da. Bai. Sabes, proportzioa errespetatuz. Proportzio sobrevalorauta. Programa hontan zehoze ikasi baldin badeu. Alperri da. Oingo jo hau pixkat osatu. Baita ere, muztema buelta moten ari garen. Ordenare ez tegola. Buelta bai. Eta bukatzeko mendabelarra bota berdio. Oso ondo. Mendabelarra dago ja pixkat salban azaztu ezkedan. Bai. Egun freskoa ere izan ditu, Oso fresko ez da. Ez, baina. Hau Miamin asko ematean moda bada. Bai, honi deitzezio alias mendabelarra. Baita ere? Bai. Zeatik. Honenak Kotxino! Bana? Banantzako azalpera daukazu. Batzutan lehor xamar retortze bai da. Hemen zuegin da ikerri gana. Astelenak. Desde luego. Hoi pazientzia da kani. Beti kariño tien, ere. Bai, beti. Esto? Balego, ke? Listo, ze, ja? Ni uste, eta limoia? Olima? Lima, nahi baldin bare, bai. Hombre, Nikola jarriko nioke. Baso ni igurtzi zuete, igurtzi ez du? Bai. Nola gustatzea izu? Igurtzitzea nola gustatzea izu, malbadi, Asko, da baso nire bai. Eta pajatxoa?
Temak uste ez dakite nola gehatu anoi. Zer da bau. Lastotxoa. Sartu ingo de. Venga, ya está. Hemen igurtzikin da, nervioso garria juk. Lorea, eharrik egongoa. Goxo gorri. Goxo gorri koktela. Guztion. Gozagarri. Gozagarri. Hau de koktela borobiltzea. Baina kasi, jake bizarre. Hau. Vale, emango jo. Dani hemen txegatu guen hau. Taitzago batez. Nik hemen prestatuko inaitzen. Ondarrakin. Ez apuatu. Eskerrik asko, Erosko. Vale, ondo malbadi, Lorea, Tori, hau zuretzat. Goxo gorri koktela.